305 positibo berri erregistratu dira Nafarroan ostegunean eginiko PCR eta antigeno frogetan azaroaren 6tik eduki ditugun datu txarrenak dira. Nafarroak Akitania berria, Euskadi Nafarroa euroeskualdearen jakintza ekonomia ardatzeko 7 proiektuetako 3 gidatuko ditu. Andres Palomo del Arco auzitegi goreneko zigor arloko salako magistratuak auto bat kaleratu du Manu Ayerdi Nafarroko Gobernuko garapen ekonomiko eta enpresarialeko konsellaria ikertzeko irekitako auzian prebarikazio eta diru publiko bidegabe erabiltzea egotzita. Nafarroko laneratzerako enpresa jasotzen duten euro bakoitzeko 1,8 itzultzen dizkiote gizarteari. Nafarroko Gobernuko Parlamentuaren gehiengoak PSNren babesarekin urruntze politikarekin amaitzeko eskatu du. Iruñeko Aldezarreko bizilagunek auzoko osasun zentroen pediatria zerbitzua lortzeko kanpaina berri bat abiatu dute. Urtarrilaren 29 bitarte egonen da zabalik epea Zibibos sareak otsailetik maiatzera bitarte eskaintzen dituen 187 ikastaro eta lantegietan behin-behineko izen emateko aukera. 2021ean korrikarik ez da egingo, baina euskararen aldeko lasterketa amaitzekoa zen egunerako hainbat tokitan ekitaldiak antolatuko ditu AEKak. Eneko Barberena da aurtengo Hilbeltza bekaren 5. edizioren irabazlea. Sagrario Azkona artistak intuiziotik abiatutako sormenaren alde eginen du Ziudadelan, zirkulua ixten den unea erakusketarekin. Atzo 3.469 PCR eta antigeno frogak egin ziren Nafarroko toki ezberdinetan ondorioz 330 positibo berri azalaratu dira. Positiboen tasa 8,8 kokatuz. Aintzineko egunean 231 positibo azaldu ziren Nafarroan eta egunetik egunera goranzko bidiari eutsi dio kutsadorak. 19 positibo berri hauetatik Arrotxape auzoan erregistratu dira. Iturraman eta bigarren zabalgunean 15 kasu agertu dira, Barainainen 11 kasu berrirekin eta Sanduzelai auzoa 10rekin. Aipatu ere haur eta lehen hezkuntzako 257 ikasle konfinatu dituztela azken 24 orduetan hoiekin bi zikloetako 1.223 ikaslek etxean isolatuta jarraitzen dute, hau da, guztikoarekin 1,87. Gogorazi ere, larunbatetik aintzinera ezin izanen dela konsumitu ostatu, kafetegi eta jatetxetako barnealdean, salbuespenak salbuespen, baina bai terrazetan. Itxiera agindutik kanpo geratzen dira hoteletako jantokiak, hauetan ostatua hartuta dauden pertsonei bakarrik ematen ahalko diete janaria, beti ere osasun neurriak betetzen badira eta gehienez ere 6 lagun mahaiko. Salbuetsita egonen dira ere gizarte eta osasun zentroen, eskola eta unibertsitate jantokien, enpresako jantokien eta gizarte izaerako jantokiko zerbitzuak. Salbuetsita dauden establezimenduen artean daude baita ere errepideko geltokietan dauden establezmenduak, hirigunetik kanpo eta Nafarroko errepide nagusietan, bezero gisa bidaiariak naiz garraiolariak dituztenak, beti ere 5 trailer kamioirentzako aparkalekua badute eta bazkariak edo afariak ematen badituzte. Neurri berri hauen indarraldia urtarrilaren 23tik, hau da bihartik larunbatetik, otsailaren 7 bitartekoa izanen da, bi barne eta egoera epidemiologikoaren bilakaeraren arabera aldatu edo luzatu ahal izanen dira. Euroeskualdeak eman ditu jakitera Akitania berria Euskadi Nafarroa euroeskualdeko jakintzaren ekonomia arloko 2. deialdian aurkeztu diren 24 hautagaitzetatik hautaturiko 7 proiektuak, zeinak 400.000 euroko aurrekontua izango duten. Foru komunitateko 3 entitatek gidatuko dituzte honako sektoretako proiektuak, aeroespazial aeronautikoa, nekazaritzako elikagaiak eta osasunaren ekonomia. Deialdiak filial ekonomiko naiz jarduera sektore bateko erreferentziazko enpresak unibertsitatetik enpresaraino biltzea du helburu.
Euroeskualdearen ikuspegia abiapuntu izanik, Akitania berrian, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroko Foru Erkidegoan kokatutako bazkideen artean sinergiak eta osagarritasunak garatuko dituen proiektu baten inguruan. Ekimenetan, Nafarroko 12 ordezkarik hartuko dute parte, hoien artean enpresa, kluster eta fundazioek. Aukeratutako proiektuak prentsaurreko telematiko batean iragarri dira eta bertan izan dira Mikel Anton, Eusko Jaurlaritzako Europako gaietarako zuzendaria, Mathieu Berger, Euroeskualderako eta Mugaz gaindiko lankidetzarako eskualde kontseilaria eta Izaskun Goñi, Nafarroko Gobernuko ekonomia eta enpresa politikaren eta lanaren zuzendari nagusia. Andres Palomo del Arco auzitegi goreneko zigor arloko salako magistratuak auto bat kaleratu du Manu Ayerdi Nafarroko Gobernuko garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilaria ikertzeko irekitako auzian. Prebarikazio eta diru publikoa bidegabe erabiltzea egotzita. Ekainan UPN jarritako kereila bati bide emanez, Gorenak abenduaren 14an iragarri zuen Ayerdiren aurkako auzia irekizuela 2015 eta 2017 artean, Sodena arrisku kapitaleko sozietateak 2,6 milioi euroko maileguak eman zizkion Davalorri, eta erabakiaren arduradun nagusia izan zen Manu Ayerdi, Sodenaren presidente baitzen. Davalor 2012an sortutako osasun arloko enpresa teknologiko bat zen, baina ordurako larri zebilen. Dena den, potentzialitate handiko proiektua izanik eta Sodenaren helburu estrategikoa aukera handiko egitasmoa bultzatzea denez, 2015ko udazkenean onetsi zuen Sodenak 1,6 milioi euroko lehen mailegua ematea. Ondorengo 2 urteetan maileguen kopurua zabaldu zen 2,6 milioi eurora arte. Davalorrek porrot egin zuen azkenik, ez baitzen gauza izan inbertitzaileak topatzeko eta teknologia handiko ikusmeneko makinaria merkaturatzeko. Ayerdi kontseilariak parlamentuan hainbat aldiz eman ditu azalpenak honengatik eta Sodena inbertsio polemikoan inguruko ikerketa batzordean ireki zen iragan legealdian. En este 2020 tan duro, Eskubide sozialek 18% igo zituzten laguntzak 2020an, 2,6 milioi euro emanez. Hala, 4 enpresa sortzea erraistu zen eta arreta emandako persona kopurua 16% igo zen. Jasotzen duten euro bakoitzeko Nafarroko laneratzeko enpresak 1,8 euro itzultzen dizkiote gizarteari. Horri dagokionez, eragile horiek ematen duten enpleguaren eta prestakuntzaren ondorioz, administrazio publikoek lortutako aurrezkiez baliatzen da Nafarroko gizartea. Azterketa horren arabera, 4 milioi euro inguru aurrezten dira gastu publikoan errenta bermatuko eta prestakuntzako programak murriztuta. Es decir, generamos 1,8 euros por euro invertido en las empresas de inserción en Navarra. Nafarroko parlamentuaren osoko bilkurak ebazpen bat onetsi du. PSNren, gero Abairen, EH Bilduren, Podemos, Alduguren eta Izquierda Ezkerraren aldeko botoekin, eta Navarra Sumaren aurkakoarekin. Zeinaren bidez Nafarroko parlamentuak espetxei buruzko lege orokorrean ezarritako birgizarteratze printzipioa eta koronavirusaren pandemiak eragindako testuinguru kontuan hartuz, Espainiako gobernua premiatzen du, hala nahi duten presoi zigorrak gizarte eta famili lotura dituzten lekuetatik hurbil betetzea ahalbidetuko dien espetxe politika bat aplika dezan. Onetsitako ebazpenak Espainiako gobernua premiatzen du plan bat taxutu dezan jatorria ohiko bizilekua edo famili ingurunea Nafarroan duten preso guztiak borondatezkotasunaren printzipioa betez beti ere Iruñako espetxeak hartu alizateko eskaintzen dituen aukera guztiak aztertu alizateko. Babes zabala lortu du testu honek, Nafarroko Foru Sozial Iraunkorraren ekimenez iritsi da testua parlamentura eta ELA, LAB, UGT Comisiones Obreras, Steilas, SK, N3, Solidari, CNT eta CGT sindikatuek bat egin duten mozio honekin.
Alde zaharreko eta lehen zabalguneko haurren beharretara egokitutako irtenbide justoa eskatzen dute alde zaharreko bizilagunek, sinatutako instantziek. Hoiek alde zaharreko ekimenak entregatuko ditu urtarrilaren 28 astelehenarekin 11 osasun bidean. 310 lagunek izenpetu dute erreklamazioa aste bakar batean, eta hoiei batuko zaizkie ostiral eta larunbat goizean 11 ordu batetara Santo Domingoko merkatuan jarriko den mailan biltzen dituztenak. Alde zaharreko osasun etxean ia 2 hilabete daramatzate pediatriari gabe. Hori dela eta osasun zentrora jotzen duten umeek erizainek baino ezin dituzte artatu eta beharra ikusiz gero San Martin zentroko larrialdietara bideratzen dituzte. Auzoko eta lehen zabalguneko haurren aurkako atentziorik eza honek instantzia bilketa hau egitera bultzatu du alde zaharreko ekimeneko osasun etxearen defensarako taldea. Langile faltarekin batera sinatzaileek baita ere eskatzen dute osasun etxean sartzeko dauden arkitektura oztopoak kentzeko lanak egin daitezela. Horretarako, Kaldereria kaleko sarrera prestatu dezaten. Lanak 2020ko urrian martxan jarri behar zituzten osasun etxearen defensarako lantaldeari jakinarazi ziotenez, baina oraindik ez dituzte hasi. Zibibos sareak 187 ikastaro eta lantegi eskainiko ditu otsailetik maiatzera bitarte, aurrez aurreko eta onlineko modalitateak uztartuta. Behin-behineko izen emateak urtarrilaren 29 bitarte egin daitezke Iruña kultura.es webgunean 010 herritarrendako informazio telefonoan edo aurrez aurre edozein Zibiboxetan. Otsailaren batean, lekuak zozketa bidez esleituko dira izena eman duten guztien artean. Behin jakinarazpena jaso eta gero, hautatuek 72 ordu izanen dituzten matrikula gauzatzeko. Ez badute halakorik egiten lekua berriz ere zozketatuko da behin-behinekoz izen eman zutenen artean. Ikastaro eta lantegi guztietan edukiera mugatuta dago jardueretarako bakoitzean parte hartzaileen segurtasuna bermatzeko eta une oro ikastaro eta lantegi bakoitza birusa ez hedatzeko indarrean den araudira egokituko da. Sormenaren aldeko apustua bere biziko garrantzia izaten jarraituko du hurrengo 4 hilekoarako Zibibos sareko jardueren eskaintzan, hainbat disiplinaren inguruko 71 proposamenekin. Ohi bezala, hainbat mailatako argazkigintza ikastaroak egonen dira, eta antzerkiaren eta musikaren inguruko zenbait proposamen gitarra eta kaxoi flamenkoa protagonistak direla. Eleberri edo poesiari buruzko literatur ikastaroak ere eskaintzen dira, hainbat disiplinetako dantza ikastaroak bai eta Zibibos sarearen proposamenetan ohikoak direnak ere. Altzarien, zahar berritzean, zurlanetan, barrualdeen diseinuan edo estilismoan eta joeretan murgiltzeko. Oraingoan ohikoak diren proposamenei chalk painta, kaligrafia inglesa, oliopintura, akuarela, grabatua eta komikien sorkuntza, beste berri batzuk gehitu zaizkie, ala nola, fanzinen sorkuntza, xilografia eta arte organikoa. Ohi bezala aurrendako eta familiendako programazioak badu bere tokia Zibibox sareak eskaintzen dituen proposamenetan. Oraingoan 13 jarduera eskaintzen dira ardaz hartuta robotika, familiarteko arte plastikoak, hiri baratzeak, musika eta honek hezkuntza emozionalarekin duen lotura, zein haurtxoentzako estimulazio artistikoa. Gehiena familia arteko ikastaroak dira eta adingabek heldu batekin batera parte hartu behar dute. Eten digitala murriztu eta gainditzearen alde egiten jarraitzen du Zibibosek 4 hileko honetan, hala teknologia berriei buruzko 24 ikastaro eskainiko ditu, maila guztietara egokituak 3 modulu desberdinaren bidez. Zibibos sarearen proposamenean ere badaude historiari, arteari eta ondareari buruzko ezagutzen garapena sustatzen duten 7 ikastaro hainbat arlotan. Ikuspegia ala tokikoa Iruña artearen eta ondare historikoaren azterketaren erdigune gisa hartuta, nola globala da, zinemara, artera eta musika garaikidera gerturatuta. Eskaintza osatzeko garapen personaleko 78 ikastaro daude, jarduera fisikoa jarraitzeko yoga, pilates, jogilates, sasoian egoteko zirkuitua, teknika hipopresiboa zein bizkar osasuntsuko eskolen bidez.
Proposamen guztiek zorrozki jarraituko dituzte birusaren kutsapenari aurre egiteko une oro indarrean diren osasun segurtasun neurriak, ala espazioen edukieraz, zein garbiketaz eta desinfekzioz bezain batean nola partaidek bete behar dituzten babes personaleko neurriei dagokionez, hau da, maskarak erabiltzea, gel hidroalkolikoak eta bar. Batean korrikarik ez da egingo, baina euskararen aldeko laizterketa bukatzerako egune hainbat tokitan egitaldiak antolatuko ditu AEKak. Hala jakinarazi du euskaltegien sareak oharbidez eta euskaltzale denei dei egin dien martxoaren 28 agendan markatzeko. Egitasmoaren nondik norakoak aurrerago jakinaraziko dituztela ere aurreratu dute. AEKak efemeride bat ekarri du gogora horretan egun hauetan, 55 urte bete dira Ricardo Arregi kazetari eta euskaltzaleak beste euskaltzain batzuen babesarekin euskaltzaindiari helduen alfabetatze eta euskalduntzearen premia igorri zionetik. 55 urte gerago AEKatik berretsi dute helduen euskalduntze eta alfabetatzeak bere biziko garrantzia dutela oraindik ere inoiz Euskal Herria euskalduna izan dadin erdietsiko badugu. Baztango udalak, Hilbeltza elkarteak eta Txalaparta argitaletxeak elkarlanean euskal literatura beltza hedatu eta munduko literatura beltza euskaratzeko helburuz, 4. Hilbeltza beka deialdia zabaldu du. Honen aurkezpena egin zen atzo Elizondoko Arizkunenea kulturetxean. Aurten Eneko Barberena izanen da bekaren onuraduna eta 6.000 euro jasoko ditu. 3.000 laginaren irabazle izatxeagatik eta bertze 3.000 akitzen duen momentuan. Barberena idazleak urtebete izanen du liburua osatzeko eta 2022an argitaratuko du Txalaparta argitaletxeak. Atxaldeon denei, esker mila etortzegatik, gaurkoan 2021 urteko Hilbeltza bekaren onuraduna norden aurkeztuko datzugu eta ekitaldia hortarako deitu dugu. Makur ezpanabil, aurtengoa izanen dugu bosgarren aldie, Hilbeltza beka deitzen duguna, ja dagoeneko indartzen, egonkortzen ari den sariketa. Beka honen helburua da euskarazko novela beltza bultzatzea. Eta hortarako, aldizkatuz, sormen eta itzulpen lanak saritzen dira. Aurten narratiba idazteko beka da egokitu dena. Baztanek aspalditik du euskal novela beltzarekin lotura. Izan ere, Jose Antoni Loidiren 15 egun urgainen eta Mariano Izetaren dirua galgarra izan ziren lehendabiziko euskal novela beltzak. Mariano Izeta Elizondarra eta Jose Antonio Loidik Elizondorekin ere lotura estua izan zuen. Hoxen eraldetik errateko nuena. Horreinik artiko titze Hilbeltzan izenean, lehenbiziko lana esker mile Baztango udalai eta Txalaparta argitaletxeai, beka hau antolatzen laguntzeagatik eta nola ez laginak igorri dituzten guziei eta irabazleai berai. Hilbeltzan dako, Hilbeltza antolatzen dugunen dako euskal novela beltzan hastea antolatzeaz gain, beka hau antolatzea erronka handi izan zen, unei baiezko amatea, bizten da ez garela urrikitu baiezko aman izenaz, edo aitzinet segitu izenaz, eta arraskonten gaudela beka honek euskal literaturan gehitu duen eskaintzakin. Otondok, Josebak erran bezala, 5. urtea da, ja 5. liburu izetera gainde, eta horren berri gero garazik maintu, zeinek izan diren liburuek. Nik aipetzeko bakarrik bisolasetan, aurkezpena aprobetxatiko dugule erteko aurten ez dela hilbeltzik izain, euskala novela beltzan hastea orai hartio zauntu dugun bezala, ez hilbeltzian, izain dugune da urte guzien barna, hilebetero, edo saiatiko gara egoerak usten duen egurrien zerbait antolatzen. Hilebetean behin ezpada, 2 hilebetetai behin, baina horren berri main dugu aintzintxago betiko bidetaik. Eta aprobetxatuz, lehenbiziko ekitaldi zein dugu lerrain dut, otsailean 26an, torko zaiku Miren Gorrotxategi, bere liburu aurkeztera, Sotoan Gordeak. Miren Gorrotxategi izen da gainera Hilbeltzan izenean, gure epaimaikide aurtengo sormen laneko laginek lehitzeko,
bere izentzelako zaitzineko urteko liburuen irabazlea. Sotoan gordeak liburu horrekin, eta hori zein da, erran bezala, aurkeztiko dugune otsailean 26an. Eta hori erranta, jausez, ikusten duzue, Maian Garazi eta Joseba Otondoz gain eneko barberena dugule, bera dela urtengo hilbeltzako irabazlea, baina orai hitze pastiko diot Garazi. Nik txalapartaren izenean hitz eginen dut, guretzat ere oso pozgarria da beka hau, eta indarra ematea narrazio gintza genero beltzari eta daukagun elkarlan hau zaintzekoa iruditzen zaigu. Eta Maitenek esan bezala, azkenik aurkeztu dugun lana, hilbeltzarek bekaren barruan Miren Gorrotxategiren sormen lana da, aurreko astean hain zuzen aurkeztu genuen prentsaurrean, eta hori izan zen baina 3. Lehenengoa sormen beka hura ere Miguel Angel Elustondok irabazi zuen, eta horri esker Kezko bola batekituak birikak eleberri argitaratu zuen 2019an, 2019ko hilbeltzan. Gero etorri zen Patricia Highsmithen itzulpen lana, Josu Baranbonesek itzulitako lardaska, hori argitaratu genuen iaz, eta datorrena izanen da Massimo Carlotoren Harri Bedertxia Moretxiau eleberriaren itzulpena. Eta hori Koldo Bigurik jasozun beka eta datorrenean aurkeztuko da. Hoiek 4 eta 5. Eneko Barberena Mondragonek aurkeztuko digun sormen lan hori. Oraingoz lagina baizik ez dago, proposamena baizik ez dago, eta bere aurkeatu genuen Joseba Otondok, Miren Gorrotxategik eta 3 aurkeztutako laginen artetik. Behin-behinekoz, Xukuneatik aldendu ala du izenburua, eta azpimarratzekoak iruditzen zaizkigu epaimahikide hori, hartu genuen erabakia, eta horren arabera, autoreak eneko kokatu zuen proposamena landagiroan, eta bertan zalantzan jartzen da, edo hausnarketara ateratzen da, norenak diren mendiak, norenak diren larreak, eta horre eztabaidatzen da, horien erabilera, norena izan behar duen, hor mendizaleak daude, artzainak daude, badaude beste interesen bat daukaten enpresak eta abar, eta iruditzen zitzaigun oso ongi ematen zula landa giroko bizimoldea eta herritarren izaerak ere bai. Eta Maizolan estalpean geratzen diren aseguru etxeak ere argitara atzeratzen dira proposamen horretan, eta gaia interesantea iruditzeaz gainera, taletan egituratu zuen eneko proposamen hori, eta egitura horrek ematen dio bizitasuna, eta baita egingarritasuna ere bai proiektuari, ezta? Eta hainbat ahots agertzen ditu, eta epaimahaikide honi iritziz berea zen proposamenik osoena. Eta besterik ez dut esateko, zorionak irabazleari, bereari emanen diot hitza, eta hoxe. Bai, Eneko. Eskerrik asko. Niko ixe. Gaurkoan eskerron hitzak besteik ez daukete zuei eskaintzeko. Batetik, bastanek egiten dauen ahalegine euskarazko literatura, kasu honetan gainera genero beltza bultzatzeko aipagarria dalako.
jakina, bat emateke pentsau aldau, zer esango dau, bekaren saridunak, bekaren sariketa gunien, baina egia da, ez direla horren ohikuak horrelako ekimenak, gainera jende askoren elkarlana dautartien, hemen, bai Hilbeltz Elkartie, udala, argitaletxe bat, txalaparta, eta kasu honetan, zer esanik ez, bizi dugun egunetan ezinbestekoa diela horrelako ekimenak, gainera naiz eta pandemiaten erdian egon egitarauari eusteko apostua egiten dutenak, eta literatura sale bezala ere eskarronik handienak. Erronka badanetzako, erronka polita, eta espero dut emaitza ere tamainako izatea. Aipamen gize garteko, oineztaile bat baina sarritxago zure erdegelu horrez gain, Hilbeltzan izenean igelan usta gorria kolekziona ere izin duzu, zure inspiraziorako igual baliagarri izin zintzu, horren, hemendik 5 minutara egateko da. Ze ondo. Jakin dutenetik, uste 7-8 liburu erosi ditu dela, kartulinak, postitak, horren bertan nire etxeak gerra eremua dirudi. Baina eskertzen dizuet benetan. Herria fikziozko herria da, Orion deitzen da, eta Aezkoan dago kokatua, Nafarroa eta Baxe Nafarro ertzean dagoen eskualde hortan. Nik, aita dutangoa, eta pur bat ezagutzen dut, bertan dugu etxea ere, horbaitzetan, eta bertaneko kokatu nahi izan dut, batez ere etxean, xukunea alboan, entzundako historiei forma emateko aukera dudala uste dudalako, azkenean umetatik joan izan nahi zara oporretan, eta abar, eta baditu zendian ere hartzain izan direnak, eta, norabait, niretzako leku ziurra da, horrelako zerbait planteatzeko. Jakina ez dute herri bat hautatu nahi izan, bestela hangoek izango diatelako, nola jarri gaituzun edo zer da hau, asmatutako herri bat, baina Aezkoa da. Sagrario Azkona artista iruindarrak Ziudadelako bolborategian aurkeztu du zirkulua ixten den unea erakusketa, eta bertan intuiziotik abiatutako arte egiteko modua defendatu du, kolorea eta material desberdinekin egindako esperimentazio aurkezpen gutuntzat hartuta. Erakusketa asteartetik larunbatera bisita daiteke goizez eta arratsaldez 11:30 eguerdiko ordu bat aterritara eta arratsaldez 6:00 8:30 igande eta jai egunetan goizez 11:30 ordu bat aterritara martxoaren 14 bitarte. Sagrario Azkonak erakusketa horretan arte estilo oso personala erakusten du, intuiziotik abiatuta sortzen duena, zenetik, oinarrizkotik, agiazkotik marraztuz. Hori agerian geratzen da bere obren aurkezten dituen formen apaltasunean eta erabiltzen dituen apaingarrietan. Argia da bere identitate zeinuetako bat, dionez arekin bilatzen du bizitzan pinturaren bidez. Bere obraren beste bereizgarri bat material ezberdinak erabiltzea da, horrela, bere obran pinturarekin batera artilez, zetaz, paper japoniarrez, tindagai naturalez, beiraz edo gai ezberdinez egindako arte adierazpenak aurki ditzakegu. Adierazteko aukeratu duen bideetako batzuk besterik ez dira, bere sormen prozesua etengabeko esperimentazio baita. Kolorearen garrantzia eta gura bere obra guztietan egotea beti izan da Sagrario Azkonaren ibilbide artistikoaren ezaugarri bat. Kolore xuria laguntza modukoa ikusten du, garbiketa eta argi sakratu gisa, eta gogorazten du bere koloreekiko lilura oso txikia zelarik heldu zitzaiola, eta hain zuzen zuria izan zela bere ganatu zuen lehenengoa. Artistari kolorearekiko eta hainbat materialekin esperimentatzeko grina sortu zitzaion ospitalean zainketa intensiboko unitate batean lan egiten zuen garaian. Lanetik etxera heltzean minutu batzuk ematen zituen lanaldian bizi izandako emozioak, sentimentuak eta esperientziak margotzen. Orain gogorazten du nola laguntzen zion ariketa horrek, mina, sufrimentu eta heriotza askatzen.
una técnica japonesa.